behar duguna baino gehiago produzitzen dugu. Behar duguna baino gehiago erosten eta erabiltzen baitugu. Urtero munduan, pertsonek produzitzen dugun janariaren eren bat usteldua amaitzen du. 1300 tonaren baliokidea. Bilioi baten balioa edukiko lukeena. Etxeek munduan produzitzen den energiaren 29% kontsumitzen dute. Karbono dioxidoaren ekoizpen mundialaren 1/21. Zer egin dezakegu? Hondakinak minimizatu, zentzuzko erosketak egin, poltza berrerabilgarriak erabili, ez erabili plastikozko lastorik, birziklatu. Eta beste modu asko daude laguntzeko, informatu, lagundu munduaren alde alduzun moduan, denak, bai, denak laguntzen dugu.